Ongi etorri zautrenlara, letren errepublika txiki honetara. Gaurkoan euskal idazleen panoraman gailentzen ari den egile bat dugu. Gabon. Gabon, bai. Jasir, saio hasi baino lehenu ni gauza bat esan nahi nizuke, Matiz txiki bat. Matiz bai, txiki bat. Orain dala gutxi, ba, olerki konkurso bat irabaziet, eta erloju hau eman diete premio bezala. Eta olerki ja denborari modu zan, zu denbora, zu denbora, zu erlojua, zu mergible. Ondo da, sakona, bai, zure sakona, bai. Poesia, oda hori. Oda hori, egologa. Eleberri berri bat bai. Argitaratu berri duzu, sortu berri duzu, bai. Labetik atera berria da. Ba, labeti baino bitrozeramikatik atera. Fagor. Fanusi. Bost. Kalbineito. Filiz. Balai. Ondo da. Horrengoan, gauza berezi bat egin duzu. Bai. Sopa letrasarekin eleberria bat idatzi duzu. Nor? Zuk. Ez, sopas norrekin egin dudala nire eleberria. Nor? Bai, knor. Nor. Sopas norreko izkiak hartu eta horrekin idatzi dut eleberria. Hori da. Bai, eta erakutxingo izut. Abeslaria bezala. Bai. Gorkak, nor. Nor, txikitok esatzen bezala, nor. Nor. Erki, bueno, ikustagun bai, zure obra. Ikustagun, bai. Bi... Plazer hon diz, eakutxeko izut nik nire obra. Bai, Ost, berda zer. Bai. Bai, kontuz. Bai. Ikusi nire leberrian hola dagoen. Ara, bai. Hementxe da. Ikusi segun bezala, izki asko daude, tak. Eta irakurri dezakezun bezala, ba, hementxe dago. Parrafatu dut. Asier. Txekakusat, zozoak beleari ipur beltz. Bai, hoi da. Eta nola nire eleberria oso irekia dan, eta aldakorra. Aldakorra. Aldakorra berez, ba, mugitu egingo dugu, eta orain irakurri berriro parrafa hor dina. Ipur tzuloak beleari ipur beltz. Bai. Eta ez dago. Bai, eta ez dago, bai. Esaten dute kritika bezala, ba, nire eleberria barniratzeko oso zaila mendala, baina nik ez dut uste. Eta barniratzeko oso erresa da. Proba zazu, Jasir. Antzapa, indurriko. Olioare, olio zaharrakin egindakoa dau. Bai, olio zaharra, bai. Olian da nahiko. Olian da hobea. Bai, baino, zuko gehiotatzen zen jo, olio zaharra. Proba zazu zukere. Egileak bere obra dastatu behar duen, noizean behin. Gatz pixka falta zan jo, nien ez nizo zu mire txua eta. Bai, ziero. Bai. Bai. Ederki. Bai. Bueno, ba, eskerrik asko. Zuri. Gurean izateagatik obra interesgarria iruditzen zaigu. Zai honi asko zordi jot, eta giota guztua gote gehiago. Bai, dana zordiok. Bai, dana. Bai. Beti etortzea izan. Hoi da, kobratu begaina. Kobratu behar. Ederki. Eskerrik asko ikusle eta gogoan izan, hemen izango gaituzuela beste batean literaturaren errepublika txiki horretan. Bai, bai.